Gabon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Gaur hasiera emango dizkiogu arkeologi jardunaldi hauei, COVID garaio hauetan. Berriz ere, San Telmo Museoari gure eskerrak tokia guzteagatik, toki paregabea, eta lagunen artean gaude beti, etxe honetan. Eta arkeologi jardunaldi hauek antolatzen ditugu Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultur Departamentuaren elkarlanean, Aranzadi eta Kultur Departamentua elkarlanean, eta nola baitere Euskal Herriko eta mundu mailako arkeologiaren gaur egungo berriak ematen ditugu. La charla de hoy será en castellano, egui en euskera, eta datozen hiru egunetan erderaz izango da. Gaur, Koskobillo kobazuloa. Koskobillo kobazuloa, Olaztin, Olazagutia, Altsasu ondoan, Arabako muga ondoan, Nafarroan, eta kobazulo mitiko bat, gure prehistoria ezagutzen dugunontzat. Arrobiak egon ziren, leherketak egon ziren, gure aintzindariko ikerlari batzuk bertan egon ziren, Massimo Ruiz de Gaona, Tolosan eskolapio izan zana, eta paleontologo aintzindaria, eta baita ere Jose Miguel Barandiaran bertan egon zan. Eta gaur da eguna nun belaunaldi berria sartu da, gaur gurekin ditugu Asier Gomez, bera da paleontologoa, eta Dani Ruiz, arkeologoa, prehistoriadorea. Biak Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariak eta baita ere Aranzadi Zientzia Elkarteko Prehistoriako Departamentuko kideak. Proiektu hau elkarlanean, bi erakunden elkarlanean osatzen dugu, eta pentsatzen genuen kobazuloa desagertuta zegoela, eta bueno, bere onduan bere bizkia azaldu da. Eta abenturaren hasiera batean gaude, eta horren berria biek emango dizkigute. Dani Ruiz ari da momentu honetan baitare ekaingo zuharriei buruzko tesia egiten, baina hasierria da ikerlari konsagratua. Ja, ibilbide luzekoa, argitalpen pila ditu, eta bien eskutan utziko dugu gaurko arkeologiako bidaitxo. Eskerrik asko, bioi, honea tortzeagatik. Bueno, arratzaldean guztioi, mila esker Juantxo aurkezpenagatik eta mila esker baita ere San Telmo Museoari espazio hau eskaintzeagatik eta bueno. Piskat, hasiera emateko aurkezpenari, bueno, hemen argazkian ikusten dezute Koskobilloko kobazuloak gaur egun Koskobillo bi izeneko kobazuloaren sarrera aurtengo udako kanpainaren amaieran, bale? Baina ikusiko dezute nola jundan aldatzen. Eta bueno, piskat, itzaldiaren egitura, jarraituko dugun egitura, honako izango da, hasiera batean hasiko gea piskat aztarnategiaren historia kokatzen, aztarnategia nola topatu zan, ze testuingurutan, zeinek topatu zuen, aipatuko dugu zergaitik dan historia aurrean behintzat arkeologikoki hain garrantzitsua eta gero Asierrek kontatuko digu paleontologikoki ere zergaitik dan aztarnategi oso esanguratsua Euskal Herri eta Iberiar Penintzula mailan eta gero ja pasatuko gea berriro gaur egun egiten ari geran lanak aztertzera, lan arkeologikoak aztertzera. Eta hor ikusiko ditugu nola jungean Koskobilloko eremu desberdinetan lan egiten eta eremu horietan ze gauza topatu ditugun eta historia aurreari buruz Koskobilloko Olaztiko eta Euskal Herriko historia aurreari buruz ze kontatzen diguten. Orduan, bueno, pixkat honekin hasiera emango diogu, eta, bueno, gero bukaeran edo, galderak baldin badaude, lasai asko. Eta, bueno, Koskobilloko arrobia, aztarnategiak arrobi edo inguruari zordio bere izena, eta Koskobillo kokatzen da Olaztiko herrian, bale, Olazti dao, Juantxok esan digun bezala, Altsasu ondoan, Altsasu eta Ziordi tartean, eta, bueno, batez ere esanguratsua da tokia dalako pasabide natural oso garrantzitsu bat, bale? Badakizute kokatzen zute hor sakana ingurua, bueno, justo kasu honetan egon guinateke Burunda aranean, baina da pasabide natural bat gaur egunen ere erabilia Gasteizetik Iruñera juteko, Gasteizetik Donostira juteko inguru hontatik pasatzen gea, ez? Garai hortan ere izango zen toki
garrantzitsu bat, pasabide garrantzitsu bat bai gizakientzat eta baita animalientzat ere. Hemen ikusten dezute, bueno, horre bean Olastiko udalerria eta hor Arrobia, bale? Olastiko udalerrian gaur egunen martxan bi Arrobi daude, eta hau izango litzateke hirugarrena, hau ja 70ko hamarkadan edo mende bukaeran utzi zitzaion esplotatzeari. Orduan hau da Arrobi erdi fosilizatu bat, ja. Baina, bueno, hor daude, orduan hor ja esplotaziorik ez dago. Vale, baina hor ikusten dezuten kuadro gorriaren barruan da Arrobiaren gunea. Eta bueno, hau da airetikako argazki bat, hemen ikusten dezute Arrobia, vale, hau izango litzateke gaur egun Arrobitik geratzen dana, hemen atzean da beste Arrobi bat, hori da gaur egunen oraindik esplotazioan dagoena, baina guri interesatzen zaiguna edo Koskobillo kokatzen den tokia edo hau da, vale? Eta hemen barruan ba, topatuko ditugu, orain jarraian aztertuko ditugun aztarnategi eta aztarna desberdinak. Baina pixkat, hasiko gea esan dugun bezala, historia pixkat atzera bueltatuz eta azalduz nola topatu zen Koskobilloko aztarnategi hori eta zer gaitik, bueno, zein dan bere historia. Bale, historia hau kasu kobazluetan eta historia horrean gertatzen den kasu askotan bezala, ba, lotuta dauka edo loturaztua dauke Arrobien funtzionamenduarekin edo Arrobien zerekin. Orduan, 20. mende hasieran, hemen, Koskobilloko inguru hau oso karaitz ona dauke, kalitate oso honekoa, eta orduan 20. mende hasieran, Zementos Porlan enpresakoak Arrobi bat ireki zuten karaitz hori esplotatzeko helburuarekin. Vale, gerora hemen eraikiko dute zementera famatua Zementos Porlan, gero baita ere euskaraz ere Porlana edo izen hartuko duna. Ba bueno, hemen ja ikusten dezute hau da baita ere 20. mende hasierako argazki bat eta hemen ikusten dezute aurreko argazkiarekin alderatuta, hemen ikusten badezute hau dana oraindik kontserbatuta dago. Gaur egunean hau dana Arrobiak jan egin du. Garaitz hau mendi osoa ja janda dago. Vale, baina argazki hauek ondo daude ikusteko garai baten zein zen paisaia erreala. Gaur egunen dana erreala dagoelako. Hemen figatzen baseate gero argazkietan, hau falta da mendiaren erdia baino gehiago. Vale, ustu egin dute guztiz, hemen zeuden kobazuloak, hemen zegoen dana desagertu egin da gaur egunen. Salbu gauza batzuk oain kontatu edo azalduko ditugunak. Orduan hau da, 1927, 1936 arteko aireko argazki bat, vale? Hemen ikusten dezute Arrobia, hau garrantzitsua izango da, ikusiko dugun bezala, jakiteko zein zen Arrobiak egin zuen aurrerapena, eta nola suntzitu zuen Koskobilloko aztarnategi famatua. Da, bueno, kontua da, hoi, esan dugun bezala, lanak Arrobian mendea ziren hasi ziren, baino 1940 urtean, izango da, nun leherketa batean, vale, Arrobiak lanean ari zienen leherketa batean, ba, Arrobian lan egiten zuen kapatazak, Arakama jaunak, ba, leherketa horietako batean, paretan korte baten, ikusi zuten sedimentuak zeudela, leize bat bezala agertu zala, eta orduan sedimentu horietan jaso zituen letagin batzuk. Vale, aragi jale batzuen letaginak. Baina, ziren tamaina handiko letaginak. Orduan horrek, ba, orduan bait, atentzioa ditu zion, eta zantzuen, jo, hau gauza bitxia da, gauza berezia da, orduan jaso zituen, eta eman zizkion Cirilo Ruiz de Gaona hor fundizio bateko langile bati. Jakinda, Cirilo honen anaia, Maximo Ruiz de Gaona, zala, ba, paleontologo afizionatua edo bastante aditua, eta orduan, ba, bueno, berak ikusitzen, eta aber ze iruditzen zitzaizkion material horiek. Orduan, ba, Cirilonek bere anaiari eman zizkion, eta gero bera juntzen, ba, Arrobira, ba, ikustera aber leize hori, eta in situ aztarnak nola zeuden. Vale? Baina pixkat, kokatzearen, Cirilo Ruiz de Gaona, oza, Maximo Ruiz de Gaona, izan zen, bueno, Nafarra zen, Esplontzedan jaio zen, mende hasiera, 1902 urtean, eta bueno, gurean bezala, ba, ikerlari asko bezala, ba, bere jatorriak edo bere hezkuntza ba, sorzion elizari edo sartu zen elizan, sartu zen apaiz, eta horregin zituen ba, bere ikasketak. Eta orduan hor gero Juantxok aipatu duen bezala, eskolapiotan eta sartu zen, eta eskolapiotan egon zen eskola desberdinetan, ba, Lizarran, Jakan, Tolosan, Iruñan, eta hor, lanean ibili izanen
ba, berak garatu zuen naturarekiko eta paleontologiarekiko olako grin bat. Bai, hor, berak ematen zituen bere paseoak, eta hor, zaletasun bat hartu zuen, eta hor dut, ba, bueno, juntzan, ba, ezagutzen zuen jendeekin, museoetan, Madrilgo zientzietako museoekin, jendeekin, adituekin, elkarlanean, eta ba, juntzan, bera, ba, jakinduria hori lortzen, edo trebetasun bat lortzen, kontu hauekiko, ez? Eta, bera ez zan bereziki aditua faunan, fauna arrastoetan, berak batez ere lantzen zituen foraminiferoak eta arrokatan eta boten dian fosil txikiak edo mikroskopikoak, eta baina bueno, garai hortan bezala ba, hauek izaten ziren pizkatu terreno, ez? Hartzen zituzten gauzak eta orduan ba, bueno, erortzen sana hartzen zuten. Eta bueno, bere anaiak letagin horiek eman zizkionean, ba, Koskobilora juntzan, ez? Koskobilora bizitan juntzan, Arrobira, eta beraia area iritsi zanen, Kobazulora, Arrobira iritsi zenean, ikusi zuen, ba, zegoela, kontserbazen zala oraindik leizea, baino leize hori, sima bat, erdi ustuta ja zegoela. Osa, ja, langilek, kao, Arrobietan interesatzen zaien gauza bakarra karaitza da. Lurra bota iten dute, azkenen eurek nahi dutena karaitza erre, eta hortik karea atera, edo, ozera, orduan, lurra atera eta bota iten zuten. Orduan, bera iritsi zenerako ja oso sedimentu gutxi iraten zan, baino, berak aipatzen du, ba, zegoela leize bat, 12-14 metroko sakonerakoa, eta oinarrian 6 metroko zabalerakoa. Orduan, imaginatu zenolako leizea, eta leize hori lurrez beteta zegoela, eta lur horretan ere estratuak desberdintzen zituela. Orduan, berak hortik, estratu horietatik, leize hortatik, hartu zituen fauna arrasto, fauna esur batzuk, bai, eta, bueno, ikusi zuen hori bereziak zirela. Orduan, gero juntzan baita ere, lur horiek, leize hortatik ateratako lur horiek, bota zituzten tokira, ba, material gehiago biltzera. Orduan hortik bildu zituen bai ezurrak, fauna arrastoak, baina gerora urte batzuk geroago ere, ba, aztarna erraminta, errezko tresnak eta beste zenbait material. Hemen tartean gero hasierreko beto azalduko dugu, baina hori dira topatu zituen materialetako batzuk, hemen alde honetan dauzkagu ba, fauna arrastoak, vale? Gainera oso ondo kontserbatuak eta espeziak eta identifikatzeko balio izan dutenak, eta gero bestaldetik ere topatu zituen hainbat suharri eta hainbat arrisko tresna. Vale? Suharrietan topatu edo beak urtetan zehar jaso zituen 6.000-7.000 suharri inguru. Vale? Orduan, pizkat ideia egiteko zenolako material kantitatea egongo zen eskombrera edo toki hortan. Vale, hemen ikusi dezakegu ruide gauna, hemen suharri honekin dala aleostokara bat, dale solutraldiko punta edo erraminta oso esanguratzu bat, olako bat aztertzen. Eta, bueno, gero berak egingo duena izango da, klaro, gauzak ez badiria argitaratzen geratzen dira, ba, hor, ahazten dira, eta jazta, orduan berak egingo duena da, berak egin zituen aurkikuntza hauek argitaratu. Vale? Orduan, argitalpen horietan, ba, berak esaten diguna da, ba, zegoela kobazulo bat, bueno, leizte bat, 12-14 metrotakoa, eta ziurnak gerora ongo zala beste kobazulo bat desarroi horizontal batekin, eta gero material, kobazulo horien barruan, segon sedimentua, langilek, Arrobiko langilek, aterain zutela, eta mendimagaletik bera, bota zutela, vale? Bi eskombrera desberdinetan, alde batetik hemen, ahonekin ikusten zutela, eta bestaldetik hemen beste eskombrera batean. Vale? Bera horrea juntzan, ja, behin, leizea eta suntzituta zegoela, urteetan zehar berak bisitak egiten zituen bi eskombrera hauetara, ba, material horiek jasotzea horla egin zuen bilduma. Ba, 600 ezur inguru eta 6.000 suharritik gora. Hemen ikusten dugu, 1945eko ortofoto edo airetik hartutako argazki batean, ja agertzen dira berak aipatzen dituen bi eskombrera horiek, vale? Bi material metaketa horiek. Bat egiten dutenak berak argitaratutako argazkiarekin. Eta egiten badugu konparaketa bat, hau izango litzateke 1927 eta 1936 artean hartutako argazki hori, hemen ikusten baduzute lapiazea
lapiaztea dago, ez dago sedimenturik, orduan jakin dezakegu ere kobazuloa egongo zala tarte hontan. Vale, kobazuloa edo leizeak egongo ziela hontan, porque hemen ez da ikusten sedimenturik. Orduan, 1940 eta 1945 artean ustu zituzten eta suntzitu zituzten kobazulo horiek. Eta bueno, Ruiz de Gaonak egingo duena da, ba argitalpen desberdinetan urteetan zehar, ba berak ateratako ondorioak, bueno, aurkikuntza eta materialen ikerketatik ateratako ondorioak joan argitaratzen. Hasiko da 1941 lehenengo notizia hori ematen eta gero hurrengo urteetan ingo ditu zehaztapenak eta gero aztertuko ditu baita ere, ba gizakiarekin lotutako tresna suharrian eginiko tresna horiek. Eta bueno, o sea, bera esan beharra dago, bera hasieratik lan bera batez ere faunari dagokionez hasieratik konturatu zala bilduma horren garrantziaz eta bilduma hori bakarra zala bai Nafarroa mailan eta baita Iberiar penintzula mailan ere. Orduan bueno, garaira arte berak egin zituen bere lehenengo argitalpen horiek eta hurrengo hamarkadetan egongo dira ikerlari gutxi batzuk joango dianak tokira bisitatzen edo bilduma hoiei pizkat buelta emango dietenak eta hasiko diala hoiek aztertzen. Hasiera batean, ba 1954an Maluquer de Motes Nafarroako unibertsitateko ikerlaria ba arrisku industria horiek berak Ruiz de Gaonak berreskuratutako arrisku industriak aztertuko ditu eta esango du neolito garaikoak zirela. Orduan bueno, Ruiz de Gaonak hortik urte batzutara erantzungo dio beste artikulu batekin berak gaizki ulertutako kontu batzuei erantzuten baino onartzen ezaugarritze kronologiko hori, esaten bueno, berak ezekien historia aurreko industriei buruz, ezekien giza arkeologiari buruz ezekien, orduan esan zuen, bueno, ba, zuk ala badiozu, berak esperientzia zeukalako, ba, ala izango da, baina gerora, 1970-ko hamarkadatik aurrera, beste ikerlari batzuk sartuko dira, eta onartuko da hori ez zala neolito garaiko astanatik bat, baizik eta solutrealdiko goipaleolitoko astanatik bat. Vale. Tartean, 1945ean, Jose Miguel de Barandiaranek ere Koskobilo bizitatuko du, hainbat material ere jasoko ditu, eta material horiekin, 1974an ere, Maria Amor Begiristainek bere tesia, gradua mailako edo karrera mailako tesia egingo du, aztertuko ditu material horiek, eta berak bai estatuko du material horiek, industria horiek paleolitokoak zirela, eta ez neolitokoak Maluquer de Motesek zioenaren arabera. Eta bueno, ja gerora, baita ere, justo 1979-1979 artean, Enrique Vallespirekin batera, Maximo Ruiz de Gaonak berretziko du material horiek paleolito aldikoak zirela. Eta, bueno, gerora, 80ko hamarkadan, Ignacio Barandiaranek eta Enrique Vallespik, liburu hola, mitiko edo oinarrizko baten, prehistoria de Navarra izenekoan, bai estatu egingo dute ordura arte eginiko lanen sintesi bat, eta geratuko da, ja guztiz finkatuta, ez da inoiz berriro, zalantzan berriro jarriko, industria horiek paleolitokoak edo solutrealdikoak zirenik, ja ez da guztiz baztertuta geratuko da neolitokoak izan zitezkenaren kontu hori, eta, bueno, kontua hor geratu zen, Koskobilo pixka geratu zen, ja, hortik aurrera, ja, bibliografian, ja, edo interes gehiagirik ez zen jarri Koskobilo aztertzeko. Vale, orduan, ba bueno, geratu zen hor, noizean behin jendeak artikuluren bat egiterakoan, solutrealdia Kantabria erlaitzen, aipatzen zen Koskobilo, eta zegoen hor, Euskal Herriko historia horrean beti izan da astanategi mitiko bat, baina ikerketak geratu zian pixkat hor. Baina, ja, 2016-tik aurrera, Asier Gomez, Mikel Arlegi eta Joseba Ríos eta beste ikerlari batzuen eskutik, nolabait, helduko zaio berriro Koskobilok esateko zeukan horri, ez? Orduan, ekingo diote berriro ikerketa bat egiteari, eta ikerketa horren oinarriak, gero bera kontatuko digu hobeto, baina funtsa edo oinarritu zen, ja, depositatuta zeuden Iruñako material arkeologikoen gordailuan zeuden materialen aztertzean. Eta horrekin batera, argitaratuko dituzte hainbat pare bat artikulu, eta artikulu horietan eurek ere
esango dute Ruiz de Gaonak bere garaian esan bezala, ba, alde batetik Koskobilo basala el yacimiento de Marco Vertebas cuaternario más antiguo de Navarra, nolait garrantzia hori ematen, ez? Paleontologikoki bazteukala, eta bestetik ere aipatuko dute, azpimarratuko dute basala baita ere un taller, un importante taller de época solutrense, aparentemente especializado en la fabricación de puntas foliáceas. Dala gauza bat bakarra, oso bakarra Kantabriar erlaitzean eta kasik Iberiar penintzulan ere ez daudelako olako beste astanategirik. Orduan nolait Koskobilok momentu hontan badauzka bi punto fuerte edo bi indargune, ez? Batetik fauna paleontologikoa, dala kuaternarioko astanati oso esanguratsua eta oso sarra, eta bestetik arkeologikoki, ba, solutraldiko ba, oso astanategi berezia. Funtzionalitate aldetik behintzat oso astanategi berezia. Eta, bueno, pizkat eltzearen solutraldikoari, porque zer da solutraldia, kau, batzuk igual jakingo desute, beste batzuk esan dute solutraldia, izen, hola, raro, bat, ba, bueno, solutraldia da paleolito garaiko gizakien, ba, kultura edo, bueno, deitzen zaio kultura, baina, bueno, garai kronokultural bat, vale? Garai edo talde hoiek, solutraldiko talde hoiek, bizi izan ziren Europan, baina Europan, batez ere Frantziar hegoaldean, eta Iberiar penintzulan, Iberiar penintzulako toki batzutan, oraindik Iberiar penintzulako adibidez erdialdea ez delako gehiegi ikertu, baina bueno, batez ere kontzentrazio nagusiak dauzkagu hemen mapa hontan, bizi izan ziren orain dela 20.000 eta 16.000 urte tartean. Eta garaiko klima, imaginatu behar dugu oso desberdina, ba, ziren eurak gizar eiztaribiltzaileak, nomadak ziren, eta klima, ere gaur egun garen oso desberdina izan, garai hortan bizi ziren oso klima hotz batean, glaziazio garai batean bizi ziren, eta orduan imaginatu behar dugu gaur egungo paisaiaren oso desberdin bat, glaziarrekin, estepa paisaiekin, oso zuhaitz gutxi edo ia basorik gabe, eta itsas maila adibidez oso esanguratsua dana, egongo san 120 metro bajuago. Gaur egungo kostalerroa egongo san askoza zurrunago. Orain urrengo mapa baten ikusiko dugu kostalerro horren berreraiketa bat. Eta bueno, ba, hauek ziren goi paleolitoko gizarte hoietako bat, batez ere definitzen dituenak edo solutraldi bezala definitzen dugu egiten zituztelako oso erraminta bereziak. Eta biek dira aleostokara ditzen diranak, espainoles dira puntas foliaceas, eta da, diala tresna mota batzuk oso bereziak, hemen gero nahi badezute, ba, esateta aurrez aurre ikusi edo, badia olako punta bereziak eta da lantzeko eta da oso modu berezi baten egiten dira eta ordun horregaitik, ba, horrek definitzen du gehien bat, ba, garai hori edo talde horiek, ba, ba, egiten zuten kontu berezi hori. Vale. Eta bueno, hau da pixkat ikusteko, ba, denboran zehar klima eta nola aldatu den, baina bueno, hau gero hasierrek edo zehatuko digu pixka gehiago, azalduko digu pixka gehiago. Eta bueno, hau batez ere baitare ikusteko hau izango san orain dela 20.000 urteko Europako mapa. Vale, ikusten duzute kostalerroa, orain esan duguna, itsasoaren maila 120 metro bajuago hongo sanez, ba kostalerroa hongo san urrunago. Orduan ikusten duzute bastante aldatzen zala, ba garai hortako mapa. Pentsatzekoa da baita ere, claro, garai baten kostaldean egongo ziren astarnategi hoiek gaur egunean urazpian daude, ordun galduta daude. Pentsatzeko da baita ere garai hortan hainbesteko gotzarekin ere, ba, taldeak ere ibiliko ziala bastante kostaldetik, azkenen hor klima ere, ba, pixkat hobeagoa izango zalako. Baina bueno, ikusten dugu baita ere Koskobilo barrualderaka dagoela, orduan neurak ere ohituta egongo ziren klima horietan ibiltzea. Bale, hemen pixkat adibide edo gure gana gehiago lurreratzeko, ba, hemen ikusten dugu, hau, da, orain dela 14.000 urte, baina, bueno, orain dela 20.000 urte, nengo zan pixkat urrunago kostaldea, baina hau da, kostalerroa, orain dela 14.000 urte, bale, pixkat ideia egiteko zenbat lur tramo galdu dan. Hemen beran ikusten dezute 15 kilometro, Bilboko itxasadarrean adibidez, ba, faltako dira 10-12 kilometro inguru, kostan, eta ba, Donostin ere ba, 5 kilometro inguru edo.
Eta, bueno, hauek dira, ba, nik erakutzietenaren modukoak, alde oztokara horiek, garai hortan egiten zituzten tresna berezi horiek, gero tartean, ba, zeuskaten beste tresna batzuk, horiek izango ziren, ba, izarako edo beste historia batzutarako, baina, bueno, tartean, ba, zeuskaten beste garaietan bezala, ba, puntak, ezurrean eginikoak, marruskak, ba, larrua lantzeko, zulakaitzak, eta olakoak beste kontu batzuk ere, ba, zeuskaten, baina, bueno, batez ere bereziak dira, aleostokarengatik eta guri interesatzen zaigu ere Koskobilon topatu izan direlako aleostokara hauen ale pilo bat eta ez bakarrik eta ez dira bereziki ale bukatuak dira nolabait fabrikazio prozesuan edo egite prozesuan dauden piezak. Orduan interesgarria da horregatik. Ez dialako produktu bukatuak, ez dira besteko basuletan agertzen direnak, baizik eta badirudi hor lantzen dituztela. Orduan hor dago nolabait Koskobilon interesa. Ari dira, eurentzat hain bereziak edo badirudi bereziak edo garrantzitsuak edo en fin, oso ezaugarritzuak diren tresna horiek Koskobilon egiten dituzte. Koskobilon egiten dute lanketa hori edo lehenengo lanketa bat. Orduan horregaitik da hain garrantzitsua beste toki batzutan tokiaren funtzionalitateagatik. Bai, besteko baslu batzuk izaten dira izatokiak, besteko baslu batzuk izaten dira arrantza egiteko edo kostaldean, edo, baina badirudi aztarnategi hontan batez egiten zuten azala suharria hartu eta olako erramintak egin. Eta zergaitik Koskobilo eta ez beste toki baten? Ba, Koskobilon gertatzen dena da suharria dagoela. Koskobilon gertu dago Urbasa, eta Urbasan azaleratzen da suharri mota bat, dala Urbasako suharria, eta suharri hori lanketarako oso ona da. Orduan, garai orain dela gutxi, Cementos Porlanek egin zuen bezala, fabrika garaitzaren, kalitate uneko garaitzaren ondoan kokatuta, garai hortan, solutraldian, gauza bera egin zuten. Funtzean, lehen gaia zeuden tokira, lehen gaiaren azaleratzera, eta hor lantzen zuten lehen gaia, horre egiten zuten lehenengo produktuaren lehenengo lanketa bat. Eta horregaitik ez ditu bilatzen ez dara produktu bukatuak eraman egiten zituztelako. Hauek egongo dira beste aztarnategi batzutan, hauek egongo dira kostaldeko aztarnategitan edo gero erabiliko zituzten aztarnategitan. Eta bueno, hemen ikusi dezakegu suharrian, bueno, Kantabria erlaitzean, suharria azaleratze desberdinak, hemen gehiago lurratuta gurera Euskal Herri mailan edo topatu ditzazkigun suharri azaleratze desberdinak, zentzu hortan, aipatu beharra daukagu, Euskal Herrian historio horrean behintzat sorte hona geneukala kalitate honeko suharriak bastante ugariak direlako, eta gure kasurako, interesatzen segun kasurako, hemen daukagu Urbasakoa, bale? Zeratik Koskobilotik biztan geratzen zana. Eta, bueno, hemen Urbasako suharria nola agertzen dan, ze formatutan, hau da, hoietako bat, gero nahi badezut ikusi edo gerturatu, eta, bueno, horre egiten zuten asan, tailerrean, ze hori suharri horiek landu, bale? Orduan, suharriak lantzeko, hartzen zuten noduloa, eta gero, elementu desberdinekin, orein adarrekin, beste harri batzuekin, egiten zuten asan, hori landu, eta eman gerora erabiltzeko formatua. Hau bere hortan ezin dara bili, baina honi ja kolpe batzuk eman da, ateratzen zituzu formatu batzuk, diala printzak edo ijekiak, eta horiekin ja erabilitzazkezu larrua mozteko, animaliak izatzeko puntak egiteko, edo aleostokarak bezalako erramintak egiteko. Horretarako erabiltzen zuten suharrian lanketa, eta azkenean lortzen zuten asan punta horiek egitea eta bestelako tresnei formak ematea. Gero, pentsatu behar dugu, guk gaur egunean topatzen ditugu tresnak, hola, harria bakarrik topatzen dugu, baina pentsatu behar dugu, garai baten tresna horiek jongo zialak irten duta. Hemen beharko genuke erabilializateko, badidez jaurtitzeko edo mozteko edo, hau jongo zan kirten duta. Hemen falta dira hainbat elementu organiko, egurrean, kirtenak, edo ezurrean, edo bestelakoak. Hemen ikusten dituzute tresna desberdinak kirtentzeko moduak. Hemen adibidez, jaurtigaiak, tresna konposatuak eta olakoak. Hauek dira egurrean adibidez kontserbatu direnak, baina bakarrik kontserbatzen dira oso gune konkretuetan.
Eta, bueno, azken finean zein da tailer baten funtzioa, zein da tailer baten garrantzia, ba, tailer batean egiten dena da zuharri hori landuka, zuharria ez badezu lantzen, harriak ez badituzu lantzen, ezin dituzu erabili, ezin dira tresnak egin, ezin dira gero, ezin zaio probetsua atera. Orduan, tailer baten garrantzia da, ba, lotuta dagoelako lehen gaiaren ustiapenarekin eta lehen gai horren ustiapenaren lehenengo prozesamenduarekin. Nolabait egiten dute uste lehenengo faseak, ez? Orduan, hori garrantzitsua da ez degulako produktu bukatua bakarrik topatzen, baizik eta ulertu dezakegulako nola kudeatzen duten lehen gai hori eta ze pauso ematen dituzten lehen gai hori lantzeko eta ze ikasketa prozesu egoten diren. Kao, hau da oso perfektua, oso polita eta ja bukatua dago, baina hau egiteko edo hau egin duen artisauak edo hau egin duen pertsonak hau egin arte egin ditu akatsak, apurtu zaizkio hau egiteko igual apurtu zaizkio beste bost edo beste hamaika eta orduan prozesu horiek, ikaste prozesu horiek interesgarriak dira. Eta hemen honen atzean esan egongo pertsona bakar bat, horre egongo zan talde osoa, eta baita ere pentsatu esakegu izan zitekela taldeko ikasketa bat, horre egongo zian aurrak ere ikasten, orduan interesgarria da irekitzen zaigulako mundu handiago bat. Ez da bakarrik izatuki bat, ez da bakarrik animaliak eizatu eta larrua kendu eta zehatzeko toki bat, baizik eta euren erramintak egiteko tokia. Bale? Orduan, zentzu hortan, ba, pentsatu behar dugu, ez ikasketa prozesu horietan, erakusketa, baitere, ba, adibidez, Madrilgo beste zuharria estanatei batzu, arrobi batzuetan, ba, identifikatu izan dituzte umeekin lotutako jarduerak, bueno, interesgarria izan daiteke baitare, ba, etorkizunan ere aztertzeak Oskubiloko bilduma horiek optika horretatik adibidez, ba, ikusteko ea, olakoak ere, ikusi daitezkeen, azkenan egia da, erregistro arkeologikoan horiek izaten direla inbizibilizatuta edo ikustezin egoten diren pertsonak, ez? Eta, bueno, pixkat hitza emango diot Asierri, berak azalduko digu faunarekikoen, faunari dagokion atala, eta gero bueltatuko naiz ni berriro, bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko hurbiltzeagatik. Eskerrik asko Dani, jo. Eta horrela sarrera eginda, pues errezago izango da. Danik esan duen bezala, ni kontatuko dut ba Koskobiloren inguruan egin ditugun ikerketa batzuen parte bat, batez be paleontologiaren ingurukoak. Ordu, bueno, bas, berak epaitu ditugu bi artikulu atera genitun eta niretzako, oza, eta transmititu nahi ditudan, idei nagusiak, ba, hiru dira. Alde batetik, danik komentatu duen bezala, arrobiak gure ustez, edo guk proposatu dugun hipotesia da, gutxienez bi aztarnategi desberdin, esan daitezke kobazulo desberdinak, edo kobazulo bera, baina alde desberdinak, suntzitu zituela. Horretarako, pues, alde batetik, Maximo Rubito Gaonak, topatu zituen faunaren parterik handiena 1940 urtean, eta litikarik, eta litikaren lehenengo aztarnak 10 urte beranduago, hau da. Arrobiaren lana aurreratu ahala, beste kobazulo edo beste parte bat suntzitu zuen, eta orduan hor topatu zen sedimentua harritresnekin, horiek bota zuten eskombrerara, eta hortik jaso zituen, ba, harri tresnak, ez? Eta tarte bat egon zen, lehenengo aurkikuntzan, non ez egoen harri tresnarik, eta bigarren aurkikuntzaren artean. Orduan, lehen komentatu dugun bezala, ba, hori, biharatzeran, da, berroi garren urtean, hor, aztarnategi do, kobazulo, leize bat, oso sekuentzia handiarekin zuntzitu zen, eta sekuentzia estratigrafiko luzea zen. Eta gainera, sekuentzia horren parte bat gutxienez 200.000 urte zituela. Ez? Topatu ditugun faunaren aztarna batzuk, ematen diguten kronologia minimo eta datazio batzuk, pues ematen diguten pues hori, kronologia hori. Orduan, nik hori hiru ideia horiek gustatuko litzadake transmititzea. Orduan,
faunaren edo koskobioroko faunaren inguruan sartu aurretik, bai, kostatuko litzatakela, bas, gauza pare, batzuk ja aipatu dira, oso azkarrean, eta da, historia horrea ez dela une bat, hau da, historia horrea azkenean dela oso denbora luze bat, eta denbora luze horretan badaude hainbat aldaketa. Daude, aldaketa klimatikoak, aldaketa kulturalak, eta inguru kiro fauna eta floraren inguruko aldaketak. Espezie batzuk agertzen dira, beste batzuk eraldatu, beste batzuk suntzitu, ez? Eta ugaztuenei, nik, printzipioz, gisa paleontologian aritzen naz, eta baita ere, pues, ugaztunetan, guk ikusten duguna da, pleistozenoan dagoen bioanistasuna ugaztunetan gaur egungoa baino handiagoa dela. Orduan, hemengo, zera, figura honetan ikusten duguna da, ba, dauden planetaren mugimenduak direla eta, bai, egia no, egin da, eskerrik asko. Hau izango izateke gaur egun, eta joaten gara ikusten, plestezen osear, baduela garai batzuk gaur egungoak bezala, ez? Ba, garai epelak, eta gehiengoa direla garai hotzak, baina garai epelak, pues dira, adibidez, bakoago bat, orain dela 125.000 urtekoa, orain dela 200.000 urte, 330.000 urte, eta horiek pues, ikusten dira, ba, hori, hemengo temperatura aldaketetan. Hori izango litzateke lehenengo ideia. Orduan ere danik komentatu duen bezala, horrek paisaia asko baldintzatzen du. Ez bakarrik itsas maila eta klima. Orduan unerik beroenetan edo epelenetan izango genuen agian gaur egun baino gradu bat gehiago, eta gaur egun baino 6 metro gehiago, adibidez orain dela 125.000 urte. Ideia bat izateko, momentu epel horretan, Londresen hipopotamoak zeuden. Bai? Eta pues, unerik hotzenetan, orain dela 20.000 urte, itsas maila gaur egun baino 120 metro baxuago. Belar jaleen artean, gehienak ezagunak dira, ez? Batzuk Euskal Herria ja ez ditugu topatu, baina Iberiar penintzula mailan bai topatu ditzazkegula, ez? Ba sarrioak, ba zauntzak, oreinak, orkatzak, basurdeak, baina gero badaude beste elementu batzuk horren arruntak ez direnak, ez? Pues adibidez, bisonteak edo hemen dagoen hau da, pues orain Asian bizi den asto bat, emioia, horren aztarnak topatzen dira maiz, ez, Iberiar penintzulan, Equus hidruntinus deitutakoa, edo errinoseroak. Errinosero, zango zen, Estefano Rinus, Estepako errinoseroa. Bioanistasunik handiena topatzen duguna historia horrean, batez be, karniboroetan da. Hau da, ez da, oso ohikoa da, topatzea, ba, hienak, leoinabarrak, oda, leopardoa, leoiak, hartz espezie desberdinak, bai, hartzarrea, leize hartza, otsoa eta seria ezagunak dira, katamotza ere, edo beste kanido batzuk gaur egun Asian bizi direna, kuoiak, ez? Baina gainera, lehen aipatu ditugun, aldaketa klimatikoak direla eta, ba, gero, otsara adaptatutako beste espazio batzuk ere, topatu izan ditugu Euskal Herri mailan, edo Iberiar penintzula mailan, ez? Ezagunenak pues izango dira elur oreina, errinoceroa, mamuta, gainera pues hori pues Koskobiotik hurbil badago beste zanatailu bat mainean non bai mamuta eta bai errinocero iletxoa topatu dugun. Eta ez horren ohikoak diren beste animali batzu, pues saiga bezala badago aipamen bat abauntzen Nafarroan edo azeri artikoa edo jatun, erderaz engloton. Horrako espeziak, pues, momenturik hotzenetan, pentsatu behar dugu, Europako iparraldea, bazeukala, izotzezko kilometro bateko sakonera, hor ezin zen ezer bizi, eta hor duen, bazeuden espezie batzuk, hotzeetara adaptautak, eta egoaldera edo jarraitzen zuten klima tarte horiek eta ona heltzen ziren.
Orduan, zer topatzen dugu Koskobila? Lehen esan dugun bezala, ba, Koskobila oso leku estrategikoan dago, bai Arabako lautada eta Iruñarrian artean. Gainera, pues hori, ez bakarrik estrategikoa gizakion ikuspuntutik, baina baita ere faunaren aldetik, ez? Orduan, hau historia ja dakizue, pues berrogeian, Maximo Ruiz de Agona kontaktatu zuten fosil batzuk topatu zituztelako, eta bere 1941-eko artikuluan berak deskribatzen du leize hori, ez? Eta lehen danik komentatu duen bezala, esaten duena da, 14 metroko sakonera daukala eta basean 6 metro. Nik hau irakurri nuenean, lehenengo gauza pentsatu nuena izan zen, Atapuerkako grandolina. Hauze da Atapuerkako grandolina, gaur egun pues, estalita dago, hau dia 80-ko hamarkadan egin ziren lanak, eta sekuentzia honek dauzka 14 metro. Orduan, ideia bat izateko zenolako leize, eta leize batez ari garen hitz egiten, ez? Eta berak maksimum kartu zituen espezien artean, pues, badaude bai belarjaleak, eta baita karniboroak, ez? Orduan, pues, esan dugun bezala, pues, badaude batzuk gaur egun ere bizi direnak, orduan ez digutenak nolabait informazio kronologiko handirik emoten, ez? Pues, sarrioa edo basauntza, oreina, zaldia. Gero esan behar dugu hauek direla letagin batzuk lehenengo ikerkuntzan hipopotamo bezala deskribatu zirenak, Maximo Ruiz de Gaunak esan zuen bidali zion faunaren gehiengoa bere Madrilgo kolega bati, eta bueno, pues horren laguntzarekin determinazio egin zuen eta esaten zuen zera, ba, hipopotamo txiki baten letaginak zirela, ez? Guk hori berrikusterakoan gure taldikei batek, pues hori, gainera suidotan, hau da, txer, basurdetan aditua dena eta basurden familian aditua dena, pues hori basurde baten letagina da. Eta gut espreski kronikoan interesandia Koskobilon batez bez, claro, gu badakigu Europa mailan hipopotamoak orain dela 1000 urte desagertzen direla, edo 125.000 urte, esaten genuen, jo, pues, hemen, bada, gaukera, aztarnategi zar bat egitzeko, orduan, ostras, pues, hori ikusi genunean, pues, ez genuen horren pozik, baina, aldiz, topatu izan genitun beste espezie batzuk, ez, bueno, zerri nozerua ere izagutzen zen, pues, adibidez, hau da, orain erraldoi baten, azkenengo molarra, baina ez da goi pleistozenoan ikusten den megalozeros klasikoa, baizik eta pizka txikiagoa dena, orain normal bat, baina asko zandiagoa, baina beste espezie bat, ez? Gero itxekin godut honi buruz pizka gehiago. Eta karniboren artean, pues hori, naiz eta batzuk gaur egun pizkat eksotikoak izan, pues, pleistozenoko aztarnategi baterako ez dira horren ba, esan zakegu, exotikoak, ez? Pues, lehoia, basakatua, pues, basakatu baten osori baraiak, oso oso politak, otsoa, baukagu ere lehoi nabarra, da leopardo baten letagina, jena, kaseriak, eta gero hemen badago lehen aipatu dudan kanido hau, hau da, kuoia. Ba, kuoiaren bi espezie desberdin topatu genitun, eta hori garrantzitsua da. Eta bata da, pizkat berriagoa eta beste bat pizkat zarragoa. Eta karniboroen artean ere, badago topatu izan genuen edo sorpresa handia jaso genuen, ikusterakoan lau hartz espezie desberdin topatu genitula. Alde batetik daukagu hartzarrea, gaur egun, eta Iberiar penintzulan orain dela gutxien ez 250.000 urtetik gaur egun arte egon den hartza. Gero, leize hartza, edo Ursus espeluz, baina leize hartzaren aintzindaria den inger hartza. Hau da,
Orduan hemen daukagu ja lehenengo pista. Hau da, daukagu garai desberdinetako hartzak. Eta ez batzuk aldi berean bizial ziren, baina beste batzuk, bata da aintzindaria eta bestea da nolabait espezie kumea. Eta gero oso oso arrarua den eta oso berezia den Asiako hartz beltza edo ursus tibetan. Hau Iberiar penintzuna mailan badaude bakarrik 5 aztarnategi eta dira batez be momentu beroetako aztarnak. Hau ere oso sorpresa handia jaso genuen, bada Berberiako makakoa gaur egun Gibraltarren eta Gibraltarren dago, baina bere introduzituta, baina berez Afrikako iparraldeko espezia da, baina Pleistozenoan zehar Europa mailan ez dut esango arrunta, baina bai ezaguna den espezie bat, ez? Eta baita hegaztien aztarna desberdinak eta kasu batzutan batzuk hotzetara edo gutxienez inguruko mendi altutara adaptazioak dituztenak, ez? Pues adibidez Epersuria Lira oiarra adibidez gaur egun ez da Iberiar penintzulan bizi, ba lekurik hurbilena Suizan da, baina aldiz badaude hemen aztarnategi desberdinak, incluso eskualerri mailan daude pare bat hoien arrastuekin. Eta baita ere, pues zera, pues mikrougastunak eta mikrougastun handiak, ez? Kastorea, marmota eta beste hainbat. Orduan arrainak ere, bueno, arrainak salmonido txiki bat, ez dakigu ze espeziekoa. Orduan hemen daukagun arazo hau zera da. Pues da hemen egin dut gutxi gorabehera metafora bat bezala, ez daukagu eskombrera bat eta eskombrera horretatik berreraiki behar dugu aztarnategi bat. Eta nire metafora izango litzateke, pues adibidez joaten bagara liburutegi batera, no adibidez tornado bat pasatu den eta daukagu liburu guztiak zera, soruan. Eta gustatuko litzaiguke apalategian berriro jartzea, baina gertatzen dena da liburu batzuk apal desberdinetan egon daitezkela, ez? Ze batzuk izan daitezke pues klasikoagoak edo garai desberdinetakoak edo dena delakoa. Orduan guk topatutako edo guk aztertutako fosil guzti hoien artean badaude batzuk informazio gehiago ematen dutenak, beste batzuk gutxiago. Orduan. Hortaz aparte izan genuen sorte handia, ze bazegoen rinozero hortz baten, hortz bat, hau da, beko hortz bat, eta horren gainean dauka kostera estalagmitiko bat, oda, espeleotema bat, oda, pues, kobazularen ura, hor zeukan karbonatoa hor kristaldu zen, eta horrek baimendu zuen hemen uraniotorio metodoa erabiliz datazio bat. Datazio hori azkenean da kostera honetakoa. Eta kostra hori sortu zen hortza metatu eta gero. Orduan, horrek ematen digu adin minimo bat. Ematen digu adin minimo bat hortz horretarako, et baina baita ere, ez, estrapolatuz, ba, zera, aztarnategiaren parte baterako. Eta jaso genuen datazioa izan ziren 210.000 urte. Orduan, gure ustez, euskagu fosil batzuk, nahiko sarrak direnak, edo adibidez, pues, makako izan daiteke horrelako bat, makakoaren desagerpena Europa ez daukagu oso ondo zehaztuta, badakigu gutxienez 1000 urte dauzkala, gero daukagu kuoi priskus dela pizkatan diagoa, eta hau sarragoa da, eta gero megazeroidez, hau da, lehen aipatu dudan, orain erraldoi hori, eta orain hori, adibidez, Atapuerkan badauzkagu horrelako aleak, orain dela 250.000 urtez. Badauzkagu fauna batzuk, pues, koherenteak direla horrelako datazioekin, baita ere denin gerartza, horretan sartu genezake. Eta Asiako hartz beltza, pues, izango zen, pues, bere zarra, baina ez dakigu zen bat, eta aldiz badaukagu beste leizetako hartz batzuk, askoz berriagoak direnak. Orduan, horrek izan esan dut, badauzkagula, lehen esan dudan bezala, gauza batzuk oso zarrak direnak eta beste batzuk askoz berriagoak direnak. Eta ez da harritzekoa 14 metrotako aztarnategi bat izan da. Orduan, bueno, pues, bueltatuz lehenengo ideiara, azkenean, hor
bazegoen oso aztarnategi ikaragarria, 14 metrotako aztarnategi handia, eta maila batzuk 200.000 urtetakoak. Euskal Herri mailan ez daude horren beste aztarnategi horrelako kronologiarekin. Hemen Gipuzkoan dauzkagu zera ba Lesetxiko beko mailak, Bizkaian adibidez, Gernikan badago Kobazulo batean horrelako datazio bat, Karrantzan badago aztarnategi bat, ditzen dela Santa Isabel de Ranero, dauzkala 200.000 eta 300.000 urte artean, Artzak eta Lehoiak dauzkana, eta gero pues pizkatzarragoa den Punta Lucero desagertutako beste aztarnategi bat horrek daukala 400.000 eta 600.000 urte ingurukoa. Ordun hemen agertu dira orain arte Euskal Herrian ezagutzen ez dituen espezie batzuk eta gainera kronologia oso gutxi ezagutzen den kronologia bateko espezie batzuk, ez? Eta ordun bueno, pues orain Dani jarraituko du. Vale, ba, kontua, orduan ikusten dugu Koskobio garaira, osea, momentu horta arte, eurak artikulak argitatu zuzten momentura arte, Koskobiok bazeukala, bazala oso berezia. Bai, berezia zan fauna zeukalako, fauna oso zahar bat zeukalako, aztarnategi oso zaharra, oso esanguratsua zeukalako, eta bestaldetik bazeuskalako soluteraldiko, historia horreko, momentu oso zehatz bateko, tresna oso berezi batzuk egiteko tailer bat, bale? Bazeuzkan bi gauza horiek. Kontua zein da, eta pizkat berrartuz Asierrek aipatu duen metafora hori liburuen metafora hori liburu horiek desordenatuta, kontua da, garaira arte, Koskobion, Ruidega honak materiala jaso zituenetik, gaur egun, bueno, 2019 arte, ez zirela lan arkeologikoak egin. Momentura arte egin zan gauza bakarra zan Ruidega honak eta Barandiaranek berreskuratutako material horiek aztertu. Osa, izan zan nolabait esateko laborategiko lana edo bulegoko lana. Ez zan landalanik ez zen egin. Orduan behar genuena zan, ja, bildumei aterazaie informazio gehiena, oraindik pizka gehiago eman dezakete, baina alzan gehiena atera zaie, orduan orain behar genuna zan landa lanera bueltatu, eta saiatu bilatzen, Asierrek jartzen zuen liburutegi ordenatu hori, ba olako zerbait bilatzen tokian. Eta aukera hori eskaini zigun Mikel Markotegi, dala Etxarriko ba, prospektore bat, ingurua oso ondo ezagutzen duna, eta orduan Mikel Markotegi gerturatu zen Arantzai Zientzia Elkartera, eta orduan ba, esan zigun, bueno, hor ondoan hemen, gogoratzen zuten hemen, hau da, aipatu dugun eskombrera hori, hemen bota eta azalean dauden material horiekin, eta berak esan zion, ba, hor ondoan gertu badago kobazulotxo bat, kobazulo txiki bat, ia guztiz sedimentuarekin estalita, baina nik uste kobazulak itxura ona daukala. Ez? Eta orduan, eraman gintuen horrea bizitan, eta ba, hemen, bueno, hemen, da pixkat airetik ikusteko aztarnategiak, eta bain zehatuko duguna, baina bueno, hemen ikusten zute zea, eta hemen gertu, hogeita bost metrotara, eskombreratik, dago kobazulo bat, ola oso izkutatuta, eta zan segun nik uste potentzialitate arkeologikoa izan dezakela. Eta kau, guk hori ikusi genuenean, esan genuen, bueno, hau interesgarria da, porque honek, da, kontserbatzen den, inguruan kontserbatzen den, kobazulo bakarnetakoa, itzura no zeukan, giza okupazioak izateko aukera ere bazeukan, tamainagatik eta politia da, gainera ubikazioa eta ba, bestearen antzekoa izango zen, orduan zan genuen, bueno, interesgarri izan daiteke arkeologikoki garai, momentura arte atera dien datu guztiei kontestu ordenatu bat emateko. Eta orduan, momentu hortan, Olastiko udalarekin elkarlanean, ba, montatu genuen proiektu arkeologiko bat, eta 2020ko udan, pandemiaren kontestu berezi horretan, ba, hasi ginen lan arkeologikoekin. Eta nik urrengo diapositibetan eta pixkat erakutsiko dizuet zeintzuk izan diren azkenengo bi urtetan egin ditugun lanak. Vale? Eta lan horietan, interbenitu ditugu Koskobilon, toki desberdinak. Vale? Alde bat itauk hau, Koskobilo bat izenekoa, dala oain arte aztertu duguna, eskombrera, bi eskombrera horiek, digala, aztanategi zuntxitu hortako lurrak, eta hori da, bigarren mailako kontestua, horrek ematen digun informazioa mugatua, dara nazita daulako, baina hortaz aparte interbenitu dugu beste bi aztanategi desberdinetan. Dala, Kobazulo hori, Koskobilo bi izenarekin ezagutuko dena hemendik aurrera, eta gero baitare topatu dugu beste aztanategi bat, baina kasu honetan Aire Zabalekoa, eta baitare oso berezia Koskobilo hiru izenarekin
zehatuko duguna, azalduko duguna aurrerago. Eta gero baita ere egin deguna izan da Koskobiloko inguruaren prospekzio zehatz, prospekzio miaketa, detaileko miaketa bat pixkat identifikatzeko eta iteko horre egon daitezken aztarnategi arkeologikoen inventario bat. Vale. Nolait, da ikusteko guk egin dugun lana dela bastante osotua eta bastante, ikusiko dute detailekoa. Eta bueno, pixkat kontestuan sartzeko eta induzketan zea, gu 2020an hasi ginen induzten, eta bueno, kontestu hortan, induzketetan eta lehenengo kontua izan zen maskariena, eta pixkat pandemiak harrapatu ginduen hortan, udan egin genuen induzketa, ez genekien egin alizango genuen edo, azkenan egin genuen, talde murritz batekin, konfiantzasko jendearekin, eta bueno, egon ginen hor, egia da azkenan egon ginela aste batzuk, eta beti maskariakin, baina bueno, eta talde txiki hortan. Eta bueno, hor arkeologian egiten diren lan desberdinak, alde batetik eskabazioa bai arkeologian ikusten da bezala pintzelaekin eta hala, baina bueno, baita ere beste egoera batzuetan behar izaten da pikoa edo beste erramienta mota batzuk. Arkeologian gero kobazulotik ateratzen genituen lurrak baetu egiten genituen, hor aztarna txikienak ere berreskuratu ahal izateko, gero aztarnategian topatzen genituen erramienta edo elementu material arkeologiko guztiak estazio total izeneko tresna batekin koordinatzen ditugu, gero berreraiki ahal izateko, azkenean arkeologian industriala suntsitzen goaz, orduan, bueno, pixka da ikusteko lanaren ondiroakoa, gero aztarnategia tapatzen dugu, bueno, argazkiak atera, eta hemen ikusten dezute pixka gehiago, ez? Gero, hau da, ja 2020ko argazkiak, gero ikusiko dugu pixka gehiago, nola izan den, induzketaren handitze prozesu hori, baina bueno, baitara ikusteko lanean ere arkeologia ez da beti eroso izaten batzutan, hemen ikusten zute belauniko hanka bat gora bera, baina bueno, lanak. Eta bueno, gero baitare beste kontestu batzutan azpimarratzeko da baitare arkeologiak betetzen duen, bueno, arkeologia udako induzketek betetzen duten nolait eskola lan bat, askotan gurekin etortzen diran pertsona guztiak izaten dira voluntarioak, etortzen dira edo gustuko dutelako edo batez ere ikasleak, karrerako ikasleak, graduko ikasleak eta etortzen dira ikastera. Orduan izaten da beti doako lan bat egitutena janaria eta alojamenduaren truke eta ikasteko, ez? Orduan azpimarratu ere induzketak betetzen duen eskola edo nolabait ikasketa toki paper hori. Eta bueno, gero landalanaz aparte, laborategiko lana. Hemen ikusten dezute Olastiko udalak utzi zigun lokal batean, aztarna arkeologikoak, hemen ikusten dezute nola aztarnategitik atera ostean, egiten duguna da material guztiak garbitu, sikatzen utzi, bakoitza bere poltzekin, eta gero inventariatu, hor, da, batzutan ere, horre induzketan atzean dagoen lana, askotan ere inbizili, pixkat inbizilea edo izaten dena, orduan, hori ere. Eta pixkat ideia egiteko baitare, hemendik zenbat material, hauek batez ere dia eskombrerakoa, baina beste asko ere, kobazulokoak zenbat material atera ditugun. Eta, bueno, pixkatia zentratuz aztarnategietan, alde bat ite daukago Koskobilo bat, dela eskombrera hori, batez ere eskombrera nagusi hori, hemen irudietan ikusiko dezute, bai, nik uste bastante ondik usten dela, batez ere nabaritzen da, mendiaren edo tokiaren gainontzeko espazioan lapiazea biluzi daulako, eta hemen ikusten da lur metaketa hori, kono moduko hori, eta hor dao, arrobiko leize horren ustuketan botaz dituzten material guztiak eta hemen agertzen dira material arkeologiko horiek. Orduan, guk horrein genuena bi kanpainatan, 2020an eta 2021an, izan dira bost zundaketa desberdin eta helburua zan pixkat eskombrera hori ezaugarritzea. Ordura arte egin izan diren jendeak egiten zituen, ikerlariak egiten zituzten bizitetan, hartzen zituzten azalean zeuden materialak, baina inork ez zuen egin eskombrera horren ezaugarritzea. Ezaugarritze hori zertarako zan, alde batetik jakiteko ze potentzia zeukan, porque izan ziteken 25 cm edo metro bat edo 2 m. Orduan hori interesatzen zitzaigun, eta interesatzen zitzaigun ere jakitea ea egon ziteken olako
estratigrafia bat. Badakigu nahasita zegoela, baina bueno, izan ziteken, claro, zuk ateratzen badezu lehenengo kapa bat botatzen duzu, gero bigarrena botatzen duzu, gertatu daiteke ez egotea ordenean goiti bera, baizik eta alderantzikatuta egotea. Orduan, bueno, interesa san saiatzea hori bilatzen. Eta, bueno, zentzu hortan, egin genituen zundaketak, hemen ikuste dituzue, eta gero desberdintzen genituen maila desberdinak. Maila horiekin zeikusi genuen, azkenean material ugari agertu zian, zurrak, fauna arrastoak, eta hau daude bain inventariatuta, eta gero ja, hasierrek eta bere taldeak ikertu dituzte, eta hemen tartean baita ere, zugarriak eta zugarri tresna horiek. Baina, kontua da, hau induzten konturatu ginen badagola estratigrafia bat, hemen ikusten dituzute maila desberdinak, baina estratigrafia hori da faltsua. Azkenen hori da denborarekin pasatu dira hau jalkin hau botazenetik pasatu dira 80 urte baino gehiago, orduan hau kontua da, ba momentuan ere gerora eratu dala beste kolore batzuk, eratu dira beste estratigrafia batzuk, orduan bueno, interesa badauka, ikusten dezute hemen kasu hontan dauke kasi metro bateko sakonera, lortu dugun zundaketa sakonenak zeuzkan metro eta 80, orduan da pixkat baita ere ideia egiteko hasta hemen guztian zenbat lur eta kobazulo hoien ustuketatik zenbat lur eta zenbat material arkeologiko atera dituzten. Guk gure lanetan, bost zundaketa horietan atera ditugu milaka aztarna. Orduan imaginatu baita ere kobazulo hoietan eta leize hoietan zenbat eta zenbat material egongo ziren. Orduan, bueno, hauek ere, hauek dira Mikel eta Asierre eta Mikel eta konpainian egindako artikuloko eta Ruidega ona jasotako tresna horiek, hemen ikusten dituzute aleostokara horiek, baina ikusten dituzuten bezala daude bukatu gabe, daude apurtuta, apurtu zitzaizkien egite prozesu hortan, eta hori da garrantzitsu edo behintzat interesa daukana, ez? Eta, bueno, orokorrean agertzen den zuharri guztia da Urbasakoa. Eta, bueno, orduan, eskombrerak eman digun informazioa garrantzitsua da, baina azkenan informazio behintzat edo interes gehien daukan arkeologikoki da Kosko Bilobiko kobazulo hori, ez? Hemen ez da antzematen eta errepidetik eta pasatzen baseat egun ematen eskombrera antzematen da, baina kobazulo ez da ikusten, izkutatu da golako, eta Mikel Markotegik erakutsi zigunean kobazuloak itxura hau zeukan. Hemen ikusten dezute, dago, sedimentuz goraino beteta, gainera sastrakak, enborrak, eta ordura arte orduan, gau, ez ezaguna zan, tokiko batzuk ezagutzen zuten, gainera herriko zahar batek esan zigun, berak beti ezagun dugu izan duela azkonarren lezea bezala, azkonarrak, azkonarrak ibiltzen zialako, baina ja ezta, orduan pasatu da, ikerlarientzat eta pixkat desapercibida dozaten dena, ez? Eta, bueno, hau da guk Mikel Markotegik irakutsi zigunean, orduan, bueno, guk proiektu montatu genuen, eta ja garbitu genuenean, sastrakak kendu, enborrak, eta pixkat lehenengo garbiketa horien genuenean, ja nola baita zinean ikusten kobazuloa ja beste itxura bat hartzen zuela, ez? Bintzat argazkitan eta ja ikusten da kobazulo itxura daukala, hemen ikusten dezute nola jeisten den honeaino, dago lurrez guztiz estalita, garai batean hemen estalkiak edo luza kanporago aterako zan, kontua da erori egin dela, baina bueno, hemen ikusten dezute, bueno, aukera bat zeuskala, ez da kobazulo bat 10 cm lur dauzkana eta jabukotuko dana. Ikusten da, edo behintzat esperientziak esaten digu, aukerak bat zeuskala, ez? Orduan, bueno, 2020an ingenuen lehenengo trintxera bat, kago, kontua da, guk nahiko genuke barrualdean induzkatu, baina hori imposibla zan. Azkenen, zegoen, olako 20 cm tarte bat, orduan, aukera hongo zan, hola pixka sartzeko, baina hori esan biablea. Orduan egin genuen lehenengo kanpainako helburua zan trintxera bat irekitzea, barruraka sartu alizateko etorkizunean. Gero, hau, Javier Alberdik lagundu zigun disto edo izeneko tresna batekin lehenengo topografia bat egiten, baina badakigu kobazuloa hau baino askoz handiagoa dela, bueno, askoz handiagoa, pixkat handiagoa badala, kontua da hemen badaudela estalaktita batzuk, eta kobazuloak hemen atzean jarraitzen du, kontua da gu sartu gehala, pixkatoneaino, arrastaka, baina atzerago ezin gehala sartu. Orduan badakigu hau handiagoa dela, eta kobazuloa, izango zala, pixkat ziurrena
olako historia bat bost, bider bost metro, eta agian gehiago jarrait dezakek sedimentuz estalita da olako. Orduan, bueno, lehenengo lanak hori izan ziren, hemen ikusten dezute lehenengo egunak izan zirela, esan oso eskerroneko lana izan, azkenen esan azalean zeuden lehenengo zentimetroak ziren dan harriak, dira goitik bera eroitakoak, bai arrobiko lanekin eta ba, paretak eta desegin bueno, apurtu zielako, eta orduan dana, lehenengo lanak izan ziren hori kentzea, eta gero barrualdean ere lehenengo zentimetroak izan ziren askonarrak, porque egia da gizon horrek esan zigun bezala askonarrak hor bizi izan zirela, ba, lehenengo zentimetroak ziren askonarren kabiak, askonarren kakak, askonarren zeak kentzea. Vale? Baina gero harriek ere mesedei bat egiten ziguten, azkenen harriek nolabait funtzionatzen delako itxi egiten dute bekoa. Azkenean, harriek babes moduan funtzionatzen zuten beko aztarnategia entzat. Vale. Baina, bueno, tartean, topatu genituen behin askonarraren maila hori kenduta eta harri horiek kenduta, asinen lehenengo material arkeologikoak bilatzen. Vale. Eta orduan horrek nolabait ja eman zion zentzu bat 2002ko kanpainari. Eta material horien artean, ba, zeuden zuharriak eta, baina esanguratzenak edo guretzatola bereziak izan ziren bi giza arrasto topatu genitula. Alde batetik giza esneortz bat, letagin bat, individuo gazte batena, gutxi gora bera bi urtekoa, eta gero bestetik giza falange bat, vale? Eskuko hurbilaldeko falangea, bueno, hori dena identifikatu daiteke, eta hau bidali genuen datatzera, eta eman zigun, oain dela, oza, da, badar zala, oain dela, 5000 urte bizi izan zen pertsona batena. Vale, horrek ez gaitu kokatzen paleolitoan, oraindik urrun kokatzen gaitu solutraldi hortatik, baino ja esaten digu kobazulo horrek erabilera bat izan zuela historiobrean, eta ja horrek gaina garrantzi ematen dio. Badazko bi gizabanako, bi pertsona hor lurperatuak izan zirenak orain dela 5000 urte direla neolitoan, hau da, tokian ezarri ziren lehenengo gizarte nekazari eta beltzainenak, eta bueno, horrek ematen zion ja interes bat kobazloari. Gainera, kontuan hartu eta oraindik azaletik 70 zentimetrota dagoen dela, kobazuloak beraka oraindik badauka potentzia. Orduan, ja horrek ja konfirmatzen zuen nolabait kobazloaren interesa. Orduan horrela, 2021 batean, helburua izan zen irekitako kuadro horietan jarraitzea, baina baita ere, ja kuadro berriak irekitzea nolabait induzketa zabaltzeko eta hobeto ulertzeko ateratzen ziren materialak. Hemen ikusten zute lehenagoko argazkiak, hau da, kobazloaren argazkia 2020ko kanpaina bukatu genuenean, ja ikusten zute baita ere trintxera hori, eta hau ja 2021ko kanpaina bukatuta. Vale, ja ikusten zute baita ere induzketa industeko ere erosoagoa da, ateratzen diren gauzak ere hobetu ulertzeko aukera ematen digu. Vale, hau da, irudietan eta folletan eta agertzen zen argazkia, hemen ikusita, ba, baita ere ikusten da kobazuloaren itxura hori eta nolabait potentzialitatea edo. Orduan, aurtengo kanpainan jarraitu duguna da neolitoko maila hori induzten, neorsketa maila hori, ez, enterramendu maila hori induzten, eta topatu dugun gauza, momentuz gaude fase goiztiar baten, urrengo kanpainan lan gehiagorekin, ba, ikusiko dugu, konfirmatuko dugu, hain kontatuko dizutena, da hipotesi bat momentuz, baina, bueno, gaude, momentu interesgarri baten, porque hemen, bueno, hemen dauzkagu maila desberdinak, vale, hemen urdinetik gora dira asko narrak ibilitako ba, kabiak eta istreoiek, gero urdinetik horira harri maila hori, beko aztarnategia seiatzen edo izten zuen maila hori, eta gero ja hemengo mailetan agertu ziren lehenengo materiala arkeologikoak, eta ja hemendik ba, hau ja bada okupazio maila zela izendatu bezakeguna, da behintzat maila arkeologiko on bezala izendatu bezakeguna. Eta hemen ja agertu ziren giza aztarnak, agertu dira zuharriak, agertu dira lurrontzi pusketak edo ontzi zeramikazko ontzi pusketak, eta agertu zaigu kontu bat oso berezia dana, eta oraindik interpretatzen gaudena, eta izan daitekena kobazuloaren itxitura, egitura moduko bat. Vale? Hemen agertu zaizkigu harri batzuk, karaitzak, eta gero troska satiak edo, baina hauek kurioso da jarrita daudelako, daude bata bestean gainean jarrita, pareta bat ingoa dute bezala, eta gainera pareta hori dago kanporak erorita bezala.
eta kuriosa da, kointziditzen dulako baita ere kobazuloaren sarrerarekin. Eta hemen kanpoaldean topatu ditugun giza arrasto guztiak dira lehen ikusi ditugunak, dira falangeak, dira giza hortzak. Ez dago izur handirik, baina kontserbazioa ona da, orduan horiek nunbait enon bar dira. Orduan gure momentuko hipotesia da, hau izan zitekela olako itxitura bat, orduan ka, ba, animalia txikiek, ba, gero sartuko zean, eta atera dituzte ezur txikiak, baina ziurrena, edo espero dugu barrualdean egotea, ba, pixkat, ja, nolabait ehorzketa toki ona. Ez? Eta, bueno, hemen ikusten dezute, dela pareta izan daiteken horren ba, marrazkia edo, eta gero hemen toki hontan, dela atari bezala izan zitekena, ba, hemen ikusten dugu, hau txintxita guztiak dira, ba, pasada bakoitza egiten duenean dauden material arkeologikoak, hemen ikusten dezute marruzka bat, dela suharria, suharria ekin eginiko tresna bat larrua lantzeko, hemen gisa, beste gisa hortz bat, bale? Hemen daude material horiek guztiak, eta hemen ba, atera zaizkigun beste gisa aztarna horiek, bale? Falangeak, metakarpoak, beste hortz batzuk, eta hemen adibidez beste lurrontzi pusketa bat, zeramika edo ontzi baten ba, pusketa, kasu honetan ertz bat, eta gainera badirudi dekorazioa daukala. Hau behar dugu beste aditu batzuekin hitz egin, porque geratu daiteke ba, dekorazio horrekin nolabait horrek ematea ba, garai kronologikoaren zehaztapen gehiu. Jo, bueno, hor gaude oraindik ikerketaren hastapenetan. Eta bueno, lan hauek guztiak ez zian posible izango ikerketa talde maravilloso bat gabe, lagunak eta ikasleak danak oso langile finak, egia esan lan fina egiteko eta tontakerik egiteko, ba oso talde polita izan dugu, hori vamos azpimarratzeko da eta bueno, ba momentu hor gaude Koskobillo 2 orain arte konfirmatu dezakegu ehorzketa toki bat izango zala, lehenengo olastiko edo horringuruko lehenengo gizarte nekazari eta beltzainen ehorzketa toki bat izango zala, eta bueno, urrengo urteetan helburua izango da nolabait zabaltzea induzketa gunea, ulertu alizateko ea pareta, adibidez pareta dan, edo zer dan, eta baita ere zabaltzeko barru alderaka, eta ea hildako hoiek hor dauden, edo ulertzeko beto kobazulorak nola funtzatzen duen. Gero baita ere, beraka jaistea eta ea paleolitoko aztarna horiek ere topatzen ditugun. Eta bueno, ja pixkat aldatuz baita ere, beste egin genuen beste lan bat izan zen, proiektuaren beste hanketako bat izan, inguru guztiaren, Koskobilloko inguru guztiaren prospekzioa. Oda, miaketa bat, eta jakitea Koskobillon inguruan, kobazuloaz aparte, Ruide Gaonak identifikatutako eskomberetaz aparte, inguruan ze gauza geneuzkan. Hortik ateatzen da, mapa koloretsu hau, baina, bueno, orain ikusiko dugu, ze kontu identifikatu ditugun. Bat artean, guke egindako miaketetan, identifikatu ditugu 21 kobazulo desberdin, ez dira guk orain induzten duguna bezalakoak, baina bueno, interesgarria da horiek registratzea, orduan hor daude kobazulo desberdinak, asko daude arrobiak eta mostuak, baina bueno, horiek behintzat inventariatu ditugu, hemen ikusten dituzute ba, argazkiak, horien inventarioa eta deskribapena, gero egiten dugu txostena, eta hori entregatu. Gero, aparte, topatu ditugu beste aztarna isolatu batzuk, adibidez hau da, beste eskombrera hortan, Ruide Gaonak aipatzen zuen beste eskombrera hortan agertzen ziren materialak, hemen igual argazkietan ez dira oso ondo ikusten, baina hemen sedimentuetan badaude baita ere suharriak, hemen aire zabalean beste aztarna batzuk, orduan, interesgarria da baita ere, igual momentuz ez ditugu induztuko, baino bai jakitea inguruan badaudela beste aztarnategi batzuk, eta azkenen da nolabaiteko inventario lan bat egitea, etorkizunean lanak egiten badira, hor obrak edo egiten badira, ba jakiteko, ba bira, hemen inguruan gauza hauek egon daitezke, ba jungo gea horiek ba bestera. Orduan, bueno, hortik ateatzen da mapa horrekin guk egiten duguna da nolabaiteko zonifikazio arkeologiko bat, esaten dugu, babira, hemen hau dana dago arrobiak arrasatuta. Hemen, printzipioz, ez litzateke material arkeologikorik agertu behar, baina hemen kontu zibili behar geha ez dakit. Material arkeologikoak egon daitezkelako edo azalean agertu izan direlako. Orduan hori, ba, mapetan edo ba, jarri dugu.
Eta hori interesgarri edo hori garrantzitsua izan da, bere biziko garrantzia izan du, ba, justo 2020garren urtean egin izan direlako inguruan obra batzuk, handitu da urdepuradora, eta ordun urdepuradora hortan guri esan ziguten kontrol arkeologiko bat egiteko, ja lehendik egindako lan horri esker susmatzen genuelako aztarnategi bat egon zitek, bueno, material arkeologikoak egon zitezkela, eta ordun lan hoien kontestuan guk planteatu genuen proiektu bat, alde batetik zala, ba, kobazulo batzuk ba, miatzea eta gehiago zehaztea, ordun lan hoietan ba, gu aztertu genituen kobazuloak, egin genituen ba, beharrezko zundaketak, ikusi genuen ez zegoela material arkeologikorik, egin genituen dagokion planoak, eta gero egin genituen beste hainbat zundaketa jakiteko tokian, ea toki hortan, depuradora handitu behar zen hortan, ea material arkeologikoak egon zitezken edo ez. Eta lan hoietan, hemen ikusten zute da, hau da, pixkat udako induzketen desberdina, hau egiten da makinarekin eta jakinda printzipioz material arkeologikoak ez gaudela kobazulo batean, baizik eta gaudela aire zabalean, baina bueno, beti ere kontu zibilita. Eta bueno, hemen identifikatu genituen ba, geologikoki eta kontu desberdinak, baina ez material arkeologikoak. Baina trintxera horietako batean, bai, hemen egindako zundaketa horiek, eta garbiketak ikusteko behar materialak zeuden, eta trintxera horietako batean atera ziren material arkeologiko batzuk. Eta trintxera honen berezitasuna zen aire zabalean zegoela. Eta materialak bazirudien zeudela in situ edo deritzena dela tokian zeudela. Osa, garai batean ibilizienean harria lantzen edo hor geratu ziren eta badirudi ez zirela tokitik mugitu. Orduan, hor identifikatu genituenak tokiontan izan ziren hemen mantxa berdean edo suharri pila bat, hau da lanketa, nolabait tresnak, suharriaekin tresnak egin iza, egiten ibilizanaren arrastuak edo, hemen zeuden suharriz beteta, gero, hemen gorrian ikatzak, ikatzmantza bat, nolabait zeukan zuten ditxura, baina bai zerbait zuren bat edo inguruan egin zutenaren zea, eta gero bat zeuden beste harri batzuk, hemen ikusten zuten ingurua garbia dagoela, orduan harri horiek ere nolabait ekarriak edo izan behar ziren, gizakiak jarriak. Orduan, bueno, eta gero hemen ikusten zuten beste kolore batekin, hemen bat zegoen urak edo erreka batek pilatutako sedimentua. Orduan kontua zein da, hemen badirudi egon zitekena zala aire zabaleko kanpaleku bat, oraindik kronologia ez daukagu oso zehatza, baina bai agertu zitzaizkigun erraminta oso konkretu batzu, diala garrodun punta edo garrodun ijeki izenekoak, espainoles laminilla de dorso edo, eta horiek dira baitaren garai oso konkretu batzutakoak, paleolitokoak, ez dira sulutraldikoak, baina bai paleolitoaren bukaeran bastante ohikoak, hau da, orain dela 12.000 urtea, 11.000, 12.000, 13.000 urtekoak, eta bueno, hau joango zian kirten duta, lehen ikusi dugun bezala, tresnetan, eta izango ziren eizarako. Orduan horrek nola baita ematen digu ja santzu bat, de, bueno, aztarnategia o aire zabalekoa izan daiteke, ba, orain dela 12.000 urtekoa. Eta, bueno, beste hor ingen duten, beste perimetro, beste hainbat trintxera, saiatzeko aztarnategia delimitatzen, eta, bueno, bakarrik topatu genuen aztarnategia toldo urdina dagoen tokiontan. Ja, gainontzeko tokietan ez zegoen. Bai, beste trintxek lagundu ziguten ulertzeko, zein zan, ba, garai hortan aire zabaleko kanpaleku hontan, ba, paisaia. Eta hemen adibidez ikusi genuen, hemen ikusten dezute, olako kubeta moduko bat, eta hau zan garai hortan tokitik zijoan erreka batek utzitako kanala, bale? gerora lurraekin eta bete izan dana. Bestela, aztarnategia aire zabalekoa ongo zan olako terraza baten. Hau da, aztarnategia ongo zan erreka baten ondoan, orain dela 11.000, 12.000 urte ziurrena, ez harriko zan gizatalde bat, errekaren ondoan, ibilizian hor tresnak egiten, zutxo bat, hemen hor... Ba, egun bat edo bi, ziurrena, solutraldian bezala Urbasako zuharriaren bila jungo ziren, eta bueno, horre esarri ziren, eta egon ziren egun batzuk, eta kontua da, ba, hortik denbora batera, urak estalizuela aztarnategia eta orduan kontserbatu da. Hau berezia da, Euskal Herri mailan eta orokorrean, Iberiar Penintsula mailan aire zabaleko aztarnategirik paleolitokoak ez dagoelako apenas. Ez du esan nahi ez dienek kontserbatu, baizik eta
bilatzea oso zaila dela. Orduan, hemen izan genuen pixka sortea, topatu genuela. Eta interesgarria da baita ere, normalan garaiontako aztarnategiak eskabatzen ditugu Kobazuloetan. Baina normalean ziurrena euren bizitzaren gehiengoa aire zabalean biziko zuten. Orduan behar duguna da aire zabaleko aztarnategiak bilatzea. Kosko bi, oza, Aleostokaren kasuan bezala da funtzionalitatea tailer bat, ez bakarrik izatokiak, kasu honetan ere behar duguna da aire zabaleko tokia bilatzea eta ziurrena aire zabalean ingo zituzten Kobazuloetan egiten ez zituzten beste gauza batzuk edo. Eta, bueno, laburtuz, Koskobiloko inguruan, dauzkagu, aldatetik Kobazuloan eta momentuz neolito garaiko erruzketako basulo hori, printzipioz urren gurtetan, espero dugu, beste gerostak ilo sakonduala, beste garai batzut zaharragotako aztarnak ematea, gero badukagu Koskobilo bat, daukala, solutrealdiko suarri eta hierrori, eta pleistozenoko aztanatei paleontologiko oso berezi eta garantzitzu hori, eta gero, badaukagu Koskobilo iru, dala, aire zabaleko paleolito amaierako okupazio hori, oso berezi dana, orduan, irudi batean, Koskobilo nolabait balorean jarrita, eta dala oso berezia, dauzkalako historia horreko eta horregaitik izan itzaldiaren izenburuare, Koskobilo historia horrean, euskalako historia horreko momentu desberdinak representatuta, eta ez bakarrik hola, era sume baten edo, baizik eta era berezi baten, ez? Ematen digu, aire zabaleko aztarnategi bat, oso eskasa dana, eta informazio berezia emango diguna garai hortako biztanleei buruz, baita tailer hori, eta bueno, ikusiko dugu baita ere Horzketako basulo hortan ere, base aztarna joguten gean topatzen. Eta, bueno, bukatzeko ja eskerrak ematea, bueno, Santelmo Museoari, Arantzadi Zientzia Elkarteari, antolatzaile bezala, Arantzadi Zientzia Elkarteari baitare, indusketetarako plataforma eta, bueno, indusketetan, gugealako Arantzadi Elkarteko zeak. Gero, baitare Olastiko Udalari eta, bueno, Udal Korporazioari eta baitare herritarrei, azkenen Olastiko herritarrak izan dira gurekin lehenengo egunetik implikatu direnak eta proiektuak kriston harrera izan du herrian, eta hori eskertzekoa da, azkenean gure nolabaiteko nahia da ondare hori herriak berak baloratzea, azkenean herriak berak babestuko duelako. Eta, bueno, gero, Nafar Gobernuko Arkeologia Teknikariei, Euskal Herriko Unibertsitateari, eta noski, induzketetan parte hartu izan duten guztiei, euren lana eta euren denbora gurekin zehatu dutelako. Eta, bueno, azkenik, mila esker guztioi zuei, hemen egoteagatik eta guri entzun izanagatik. Bueno, bi galdera txanda dira, besterik gabe, aipatu baditugula prehistoriadore gazteak, aztarnategiak importantea dira, baino behar dugu jende gaztea jarraitzeko ikerketa hauetan. Baten batean nahi badu galdera bat egin, pues bestela, gabon guztioi, eta bihar arte, eskerrik asko, agur.